Kaixo berriro, azken unitate honetan proiektuaren balorazioa egingo dugu, 5. etapa. Proiektua amaitzen dugunean, bertan emandako zerbitzuaren eta ikasitakoaren balantze bat egiteko kapazak izan behar gara. Hauek dira ikasketa zerbitzu proiektu bat bukatzerakoan egin beharrekoak. Orain, errepasa dezagun ikasitako guztia. 3 galdera garrantzitsu. Eta orain, etorkizunean pentsa dezagun. Etorkizunean, zer da hori? Bai, etorkizunean. Esperientzia ona izan bada ez baikara pertsona berdina. Eta interesgarria izan daiteke beste proiektu batzuetan pentsatzea. Eta ona izan ez bada? Txarto egindakoa hobetu beharko dugu beste proiektu berri batean. Beti etorkizunari begira. Etorkizuna gurea da, ez ahaztu. Beraz, proiektua egin dezagun etorkizunari begira. Eta azkenik, Bizitako esperientzia ospatu dezagun. Gure gaurko elkarrizketan Jonekin hitz egingo dugu. Zelan bizitzeko esperientzia, Jon? Egia esan, jende guztiak egin ezin duen esperientzia bat izan da, eta oso interesgarria izan da, eta aldi berean asko ikasi dugu. Zer azpimarratuko zenuke? Interneten dauden arriskuetan fijatzera lagundu gindu honek, eta gero, hau azaldu behar genuenez, horren inguruan ikastera behartu genuen gure burua aldi berean. Eta honek gauzak bestera batean begiratzera behartzen gaitu. Eta zelan egon zirenen hezkuntzako 5. mailako umeak haien klasekideek horren inguruan hitz egiten zienean? Egia esan, umeak oso konektatuta egon ziren eta gai honen inguruan gogotsu parte hartu zuten. Egia esan, errepikatuko nuen esperientzia bat da dudabarik. Gure gaurko bideoak Cybermanager proiektuaren azkenengo emaitzak jasotzen ditu, Portugaleteko Santa Maria ikastetxean egindakoa. honen oinarria neska-mutil txikiei eta beren gurasoei interneteko arriskuei buruz informatzen dieten nerabeak dira. Oso esperientzia polita izan da eta jende guztiak ez dauka hau egiteko aukera. Esperientzia berri bat izan da, eta aurretik egin ez duguna. Espero genuena baino hobea izan da esperientzia. Umeekin egindako esperientzia ona izan da, eta nahiko ondo pasatu dugu. Ondo. Ondo. Oso ondo, oso divertigarria izan da, eta asko ikasi dugu. Oso esperientzia positiboa izan da. Bai, ikasitako ordenagailu kontuengatik, bai, ikasleen artean ikasi eta irakatsitako guztiagatik. Nik gutxienez zerbait ikasi dut. Esperientzia berri bat izan da, eta aurretik egin ez duguna. Espero genuena baino hobea izan da esperientzia. Umeekin egindako esperientzia ona izan da, eta nahiko ondo pasatu dugu. Ondo. Klaseak eman zizkigutenean ni pentsatzen nuen. Eta hau, nik neuk nola daukat? Gauza hauetan gehiago fijatzen gara orain. Nik uste dut klasea amaitu ondoren, guztiek
20 lagunak bakarrik jarri egin zutela. Eta argazki agaloren bat edukitzekotan momentuan ezabatuko dugu. Bai, bat batean bizitza horrela ez duzula ikusten konturatzen zara, baina beno, kasuak badaude. Zuri ez zaizula gertatuko pentsatzen duzu. Noski, ez zaizula gertatuko, baina gero konturatzen zara posiblea dela. Haiek gustura daude eta gu ere. Nik hasieran uste nuen ez zigutela kasurik egingo eta bromatzat hartuko gintuztela. Baina azkenean eta hasieran oso adi egon ziren eta ondo egon ginen. Hori da pantaila, eta suposatzen da batzuk hemen kamera duzuela. Nik, bertan, zelo bat jarriko nuke eseriz ikusteko. Ordenagailua eman zidatenean ni gutxi gora bera zuen adina nuen. Eta nik 20 edo Messenger ez erabiltzeko ordenagailuan gako bat jarri zuten. Komunikazio eta erlazio duten errestasunak harrituta utzi nau. Guztiok kontuan hartu behar dugun esperientzia positiboa da. Hau da, ikasleek haien artean komunean duten hizkuntza. Kasu egiten ziguten hurbilago sentitzen gintuztelako. Neba arreba nagusi baten mantxera. Irakasleak baino gehiago genekin internetari buruz. Adin hori nuenean informazio hori edukitzea aproposa izango litzateke. Erakusten diguten guztia, pertsona nagusi batek beti egiten du. Eta pertsona gazteago batek hau ezertzea lagungarria da. Alde batetik oso solidarioak izan dira. Eta beste ikasleekin oso ondo komunikatzen jakin izan dute. Umeek ikasle nagusiekin egon dira eta beraiekin jatorrak izan direla ikusi dute. Oso interesgarria izan da. Askotan ez dute ikusten joera hori ikasleen artean. Konfiantza gehiago dutela ikus daiteke eta beraz ikasteko gogo gehiago dutela. Hori da, ez zaituztelako irakasle bezala hartzen. Norbait nagusia, serioa. Txantxa bat egiten badute, badakite zarela azarretuko eta haiekin barre egingo duzula. Laugarren mailako ekin hobeto pasatuko dugu. Gehiago ulertzen zaituztelako. Nik uste dut irakasleirik gabe egin behar dela. Momentu batean irakaslea joan zen eta umeak gauza gehiago kontatzen hasi ziren. Baina irakaslea bueltatu zenean denak berriro gelditu ziren isilik. Eta ez zuten ezer esaten. Horrela, irakasleak gero gurasoei eserez kontatzeko. Ikaslek gauza asko galdetu dituzte. Oso pozik egon dira eta gainerai nagusiek transmititu dietenari buruz hitz egin dute. Bai, eta lagunei egin ahal ez zizkieten galderak gero klasean egin dituzte. Oso interesgarria izan da eta ikasitako bideoak harrigarriak iruditu zeizkie. Bai esperientziak, bai interneten eduki ahal dituzten arriskuak oso positiboa izan da. Zeo zer aldatuko zenuke? Gehiago egotea. Bai, denbora gehiago eta egun gehiago. Gurasoek asko ikasten dutela uste dut. Batzuek ez zekiten ordenagailu bat zer zen ere ez. Nik uste dut internetek dituen arriskuak ikusi dituzte. Gainera, hau egiten dugun lehenengo aldia izan da. Gero ondo zegoela esan ziguten. Dena ondo azaldu genuela. Haien seme alabentzako baita ere, ezta? Haiek ondo egon daitezen. Hor bai daude zerbaitegatik da. Errepikatuko genuke esperientzia. Bai,
Bai, zalantzarik gabe. Bai, nik gutxienez errepikatuko nuke. Guztioi gomendatzen diet. Eta bagoaz 10. unitatea amaitzen. Garatu dezagun proiektua. 5. etapa proiektua baloratu dezagun. Eta unitate honekin formakuntza proiektu hau amaitutzat ematen dugu. Gazteak gazteentzako deitu egin dugun proiektu hau. Zuek bezalako gazteok ikasketa zerbitzu proiektu bat azaltzen saiatu gara. Gure helburua bete izana espero dugu. Aldi berean ikasketa zerbitzu bat izan da. Guk ere egindakoa baloratuko dugu eta aztertuko dugu ikasitakoa, ez baita gutxi. Eta lehen esan bezala, ospa dezagun. Beste batera arte eta plazer bat izan da zuekin bide hau egitea. Eta ez ahaztu prestatu dugun galdetegia betetzeaz. Agur eta beste batera arte. Gurekin hurrengo helbide elektronikoan kontakta dezakezu. Batxilergo ikaslea Kara. Ea handik elkar ikusten dugun.